Gipuzkoan 7 harrera familia behar dira lehenbailen. Foru Aldundiko gizarte politiketako departamentuak kudeatzen du programa eta tira harrera familiak beti behar badira ere, gaur-gaurkoz 73 adingabe daude familia baten zain, baina horien artean esan moduan 7 premiazko beharra dute eta dei berezia egin dute hain zuzen ere Aldunditik. Gurean dira gaur Diputazioko familia harrera eta adopzioko atalburu Jose Mari Lezana eta harrera ama den Lorea Kortabarria Arrasatearra. Ongi etorri biei eta eskerrik asko tartea hartu izanagatik. Tira, Jose Mari, zurekin hasingo naiz akaso, esan moduan 73 adingabe daude gaur-gaurkoz Gipuzkoan familia baten zain, baina horietatik 7 daude premia berezian. Gaztenetik hasita, izenak esango ditut, Jone 4 urte, Fani 9 urte, Miren 10 urte, Melisa 11 urte, Omar 12 urte, Teresa 13 eta Sergio 14. Errealitate zailagoak bizi dituztelako berezitu dituzue 7 hauek? Ez horregatik. Kontuan izan behar da, familia harrera batera pasatzeko ume bat, prozesu bat behar dela. Eta 7 kasu hauetan, ume hauek familia baten zai daude aspalditik eta haiek eskatzen dute familia. Prest daude familia batera pasatzeko eta nahi dute familia batean bizi. Denbora desente pasa dute ja edo egoitzarreran edo larrialdiko familia batean eta pentsatu dugu haientzako premiazkoa dela familia iraunkor bat bilatzea. Informazio duzu egunean eta uste dut kasuren batean ere anai-arrebak badute familia harrera eta bera oraindik ere zai dago, ezta? Hori da, berak ezagutzen du esperientzia bere anai-arrebak harrera familia batean bizi direlako, berak uste du berarentzat hori ere oso ona izan daitekela eta berak eskatzen du hala izatea. Tira, hor guztiek ez dituzte behar berdinak, zalantzarik gabe, baino denek dute familia baten berotasunaren beharra eta familia biologikoa erekin harremana ez galtzeko beharra, ezta? Konta iguzu pixkat prozesua zein izaten den kasu honetan? Bai, hasieratik kontuan eduki behar du ume hauek babesgabetasun egoeratik etortzen direla, ez? Bai beraien gurasoek ezin dutelako, gaixotasun batengatik edo zein arazoengatik, ezin dute umeak haiek zaindu, haiek ezi, eta orduan Aldundiaren ardurapean daude. Legez, ume hauei aukera bilatzeko momentuan, lehenengo aukera izan behar du beti familia bat bilatzea, ez? Baina ez dago familia nahikoa eta horregatik daude egoitzarrerak, eta hor ondo zainduta daude. Baina dudarik gabe, familia bat edukiko bagenu askoz egokiago izango zen ume hauek ezitzea familia batean. Familia batera pasatzeko aurkitu behar duzu familia egoki bat, beti egiten dugu egokitasun prozesu bat, familia bakoitzak bere berezitasuna dauzka, ume bakoitzak bere berezitasunak, eta bilatu behar dugu familia bat ume bakoitzerako, ez? Eta hor dago prozesu luze bat, harrera bat egiteko. Tira, Gipuzkoako harrera familien programak 33 urte baditu honezkero, ibilbide bat egin du beraz, sare bat osatu da gainera, familiak direla, Aldundiko profesionalak direla, 4 elkarte ere ari dire hor lanean, Beroa, Lauka, Agintzari eta Baketik. Tira, garrantzitsua da dena den oraindik ere, gizarteratzea, hau egoera hau egon badagoela eta harrera familiak behar direla, ezta? Gipuzkoan ume gehiago dago, zein izan da bilakaera? Egia esan, nik ja 30 urte lan egiten dut arlo honetan eta ni hasi nintzenetik ona asko handitu da umeen kopurua. Nik uste dut ez dela esan behar orain okerrago gaudelako, baizik eta nik uste dut gehiago somatzen ditugula egoera hauek, gehiagora iristen gara momentu honetan eta horregatik kopurua gora egin du, ez? Eta beti daukagu behar hori, umeak hor daude, ia astero iristen zaigu kasuren bat, ume bat etxetik atera behar dela, eta bilatu behar dugu irtenbide bat berarentzako.
Lorea, Harrera gurasoa zarazu, irakurri dut edozein pertsona izan daitekela Harrera guraso. Horrela dela uste duzu, esperientziatik zer esango zenuke? Bai, dudagabi. Osea, motivazioa da oinarrizko aldagaia, ez? Osea, norbera motibatua baldin badago, eta motivazioa nire kasuan adibidez izan zen, hori, haur bati lagundu eta bere familiari baita, zergatik ez? Eta ze ezaugarri behar ditu familia horrek edo pertsona horrek? Haur bat izatea erabakitzen dozunean, edozein haur izatekotan, nahiz eta biologikoa izan, adopzio bat izan, haur bat izatekotan behar dian baldintza horiek, ekonomikoki ahal izatea aurra mantentzea, psikologikoki nolabait egoera egokian egotea, eta zer da egoera egokian egotea, zu egontzeike triste egun batean, baina igual depresio larri batekin ez dakit, dinondik. Vamos, gauza logiko eta komunak. Tira, eta konta iguzu orduan, nor den Naroa eta noiz heldu zen zure etxera? Naroa iritsi zan etxera berak 8 urte zituela, 9 egin behar zituen, justo horrin pas horretan. Eta iritsi zan etxera ni oso motibatua nengoen, 20 urtetatik nahi negoan Harreran norbait hartzea, tartean bikoteak egon dira, bikoteak ez zuten nahi, orduan bikoteak utzi nituen. Bueno, egon da hor, alako baturrio moduko bat, baina nire helburu nagusia zen haur bati laguntzea eta lehen esan moduan. Eta bide batez familiari ematen badotzazu aukera errekuperatzeko edo nahi dana eta gero bere aurrakin mantendu ahal izateko, ez dakit, bi aldiz ondo, ez? Oso ondo, Jose Mari, gaur egun Gipuzkoan, 203 haur eta gazte bizi dira, 350 Harrera familiatan. Hauek datuak akaso pixkat aldatuko ziren azken asteotan, baina gutxi gora bera hori da datua. Gero Ukrainiatik etorritako 58 haurrere Harreran daude. Tira, familiak hortaz badaude, eta ikusten dut ez direla gutxi, akaso ez dira nahikoa, baina badaude. Bai, kopurua horrela esan da, esaten duzu, jende asko dago, mundu honetan, eta badago solidaritatea eta aspalditi dago gainera hau, familia asko pase dira esperientzia honetatik, eta alde hortatik eskertzekoa da, Gipuzkoan mailan ematen da erantzuna. Baina lehen esan duzuna, beti horren beharrean gaude. Familia gehiago behar ditugu, beti daude umeak famili baten zai, eta gure asmoa izango zen buelta ematea, familiak itxoiten egotea, adopzioan gertatzen den bezala, baina ez dakit iritsiko garen. Tira, Debagoieneko daturik badugu, hemen ere baditugu Harrera familia? Bai, gaur bertan begiratu du datuak, eta momentu honetan Debagoienan 26 ume daude familia Harreran. 26 beraz? Bai. Tira, 26 familia daude, beraz, Harrera egiten gure eskualdean. Egunerokoan aurre egin behar izaten diren kontuak zeintzuk dira? Familia normal batek eduki alditsunak, Lorea? Nik uste baietz. Nik ez dauzkot, oin daukot aur jaio berri bat, 5 hilabete ingo ditunak bihar, baina bestela niretzat ohikoena justamente hori izan da, Naroakin eukidoten esperientzia hori. Egia da, akaso badiela momentu batzuk, ez dakit zergatik, emozioak direla eta, edo nik ez dakit zergatik, baina gora beratsuagoak edo izan deizkenak. Hau da, igual etortzen dana aurra eta esaten dutzuna faltan botatzen dagoela bere ama, edo nire kasuan adibidez aurdun gelditu nintzen eta bere beldurrak hor agerikoak izan zian, nirekin nekatzen baldin bazara niri bota inzeik eta aldiz jaiotzen den aurra zurea dalako, eta karo, horiek ez dira oso ohikoak, akaso beste famili baten nanai arreba bat edo jaio behar baldin bada. Ordan horiei aurrein bartzai, baina beti daukotzu laguntza eta norbere errekurtsoak, ze niretzat Naroa nire alaba da. Hala da. Laguntzak aipatu dituzu eta komeni da gogoraraztea, Harrera familia jasotzen dutela alde batetik laguntza ekonomikoa barkatu eta baita ere profesionala, hor dagolako lantalde bat, zuk hotxe ginezkero erantzuten duena, ez da? Hori da, bai, laguntza ekonomikoak alde batetik bai, baina nire ustez askoz garrantzitsuagoak dianak laguntza
psikologikoak baita, ez? Hau da, edozein zalantza baldin badaukozu, hor kasuan badago koordinatzaile bat, eta koordinatzaile horiei hots egiteko aukera, esateko, barkatu, baino honekin ez nabil moldatzen, ez dakit ondo egiten nabilen, arazoak ditut, ez dakit, bere jarrera honekin, edo zerri neike, ez? Edo zalantzak inklusibe, bere familia dabilelako deitzen, aurra ikusten dozulako horrek nahaztu egiten da bela, familia dabil deitzen, hau ez dakit nola kudeatu, eta beti etortzen da, eta daukotzu aukera zabala horri aurre egiteko. Harreman zuzena duzuela alegia. Bai, une oro etortzen dira bisitatzen eta dana, Eta Lorea, beste galdera bat, zein da prozesua behin deitzen duzunean, akaso nahiko nuke hor izango dira elkarrizketa batzuk, eta... Bai, eta formakuntza bat hau lehenago. Osea, iten dana, nire kasuan behintzat, nik telefonoz deitu neban, eta esan otien interesatuan nengoela. Eta behin hori esan da, formakuntza batetako deitu ninduten, da junintzan formakuntza hortara, behin formakuntza egin, da beraiek emate dutzue inprimakiak nahi izan ez gero betetzeko eta prozesuan serioski sartzeko, edo ez. Eta behin prozesuan sartuta, elkarrizketak iten dutzue. Elkarrizketa horiez gain, iten dituzu galdetegi psikotekniko batzuk, eta behin horiek eginda, deitzen dutzue emateko erantzuna. Bai, posible dan zu harrera familia izatea, edo ez, eta zergatiak baitan, nire ustez oso garrantzitsua hori, ez? Eta behin baietza baldin bada, daukotzu hor, itxaroteko epealdi bat nola baita esateko, bilatu arte, ia zure familia hori, ze aurri egokitzen zaion, ze, klaro, ez da, nik nahi dut aur bat eta aurra niri egokitu behar da, ez, ni egokitu behar naz aurrari, aurraren beharra kontuan hartu behar dalako. Zalantzarik gabe. Jose Mari, egintzen duten prentsaurreko abendu amaieran, oharra eginez 7 familia behar dira lehenbailen, eta hor jakin genuen, harrera familien topaketa ere egin duzuela, pandemiarekin ezin izan da egin pare bat urtean uste dut, baina berriro egin duzu, eta hor 91 familia, 52 adingabe, eta hainbeste profesional elkartu zarete, garrantzitsua da alakoak egitea, Lorea, zuretzako ere izan daike galdera hau egokia hasizu Jose Mari Nebazu. Nire ikuspuntutik oso garrantzitsua. Alde batetik, egun horretan egiten duguna da, familiei esatea, eskertzen diegula haiek egiten duten esfortzua, ze azken finean, konpromiso handia da. Eta gero beste aldetik, aukera da haien artean elkar ezagutzeko, eta hortik sortzen dira hainbat harreman apoiozkoak izan daitezkenak luzaroan. Profesionalek lagundu dezakete, baina familien artean ere, eta hor badago baita ere lehen aipatu duzun beroa elkartea da Gipuzkoan familia harrerak lotzen duen elkartea, eta bertan saiatzen dana da hori, ez? Familien artean ezagutzea eta sareak sortzea. Egunerokotasunean laguntza edukitzea oso garrantzitsua da. Lore, eta zuk sare hori egin duzu nolabait, ezta? Bai, dudagabe. Halako aurten ezin izan azjun, topagunera, baina jo nintzen duela naroa etorri berri zela. Eta ezagutu izan hauan familia ezberdinak, familia batekin jarraitzen dut kontaktuan, edozein zalantza izan ezkero, beraiei deitzea bebai posible da, ez dakit, oso, ez dakit, asebetegarria da zentzu horretan. Tira, eta uste okerrei buruz ere galdera egin nahi dizut, izan ere badaude, ez da, horre daren zeintzuk dira uste okerrenak zure ustez? Jendeak normalian entzuten dana, eta, baina aurre hori gero kendu ingo dutzu, eta, hori ez da ala, inork ez duzkenduko, inor, alde batetik, nik aur bat daukot, baina aurre horrek badaka bere gurasu biologikoak, eta beste alde batetik, nor da noren jabe. Nik nire aur propio bat izan ez gero baita ere, bera da bere buruaren jabe, ordan inork ez nago aur hori kenduko, ez? Eta horrez gain, nik ez dakit, eskaintzen baldin badotzat, nik daukoten honena, horrekin geldituko da. Eta beste, uste okerra hundiena da, aurroguek arazo pila ematen dituztela.
eta nik uste edozein aurk eman deizkela arazoak guk eman deizkegun moduan. Orduan ez dut uste hori ala danik. Edo familia, ez? Osa, jatorrizko familiak arazoak emango dutula. Nire ustetan ez da ala. Osa, adibidez, nire kasuan naroaren ama eta aitarekin oso ondo moldatzen az, eta hasiera batean badakit amak ez ostala holan oso gustoko, eta logikoa da, beraientzat beldurrak pizten dialako baita ere. Baina, imaginatu, ze puntura arte, 25ean, abenduaren 25ean, bere ama etorri zan etxera, eta alkarrekin egon ginen bazkaltzen, eta dena, orduan, ez dauko zertan ezer txarrik gertatu behar, baina. Tira, Jose Mari, azken galdera bat, irakurri dut 21 adingabe bizi direla familia espezializatuekin, zer da zehatz? Bueno, familia espezializatuaren harrera da programa berezi bat, familiaren barruan, bertan harrera egiten duten personak profesional moduan egiten dute harrera hori, soldata jasotzen dute Aldundiaren aldetik, eta programa hau bideratuta dago behar oso bereziak dituzten umeentzako. Orain dela ja urte dezente, 2008an hasi ginen programa honekin, eta pizkanaka gora doa, eta gu oso pozik gaude programa honekin. Gainera momentu honetan zabaltzen ari gara gure metodologia beste erkidegoetara, eta oso harrera ona ari gara jasotzen. Oso ondo, tira galdera asko egin dizkizuet, gauza asko kontatu dizkidazue, batzuk oso barrutik, Lorea gainera, eskertzekoa da. Eta tira, ea premia handien dauden 7 neskamutiko horiek harrera familiak aurkitzen dituzten, agertzen diren, eta gainerakoek ere bai, gehiago ere badaude, ezta? Bai, begira, momentuz jaso ditugu dei desente honekin hasi ginenean, eta ja 22 familia izena eman dute, eta hori postekoa da. Orain hasiko dute, berak aipatutako prozesua, eta ea ailegatzen diren. Bai, eta zenbat eta gehiago jaso asko zobe. Oso ondo, telefonoa gogoratuko dugu, hortxe pantailan duzue ikusgai, deitu besterik ez duzue, informazio eskatzeko edo nahi duzuenerako. Eta tira, eskerrik asko Lorea eta Jose Mari, etorri izanagatik nahi duzuener arte. Mila esker zuen.